Honek urtezukua dira, beti ganera azkan urtietan podiumian egon dira sariren bat lortu dabe, eta urten oinatiko laburmetrai realizan klasikorik handizena, iTunes. Ikusiko duguna taldia Guggenheim Productions. Taldien izena, Astu Pata Pota Pita Hija. Honek gaztiak izan arren urteroko dira, klasiko. Calabaza Productions. Eta izenburua. Azkan urtietan ganera sarezak irabazia da. Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte-urrenean osparituko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunmetra bueltan da. Eros, pasau intzara, ez? Egisa.